Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Erronkari barren jaio zen Pedro Miguel Etxenike, eta izaban haurtzaro zoriontsua gogoratzen du, askatasun osoz. Ondoren gertatuko zena, elukela imaginatuko Pirinotako haurrak. Cambridgeko unibertsitatean fisikan doktorea izan zen, eta Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza eta kultur sailburua eta bozeramailea. Ikerketako zientzia eta teknika Asturiaseko printzesaria jaso zuen ere. Ibilbide luze eta ospetsuaz gain, euskararen normalizazio legean ere parte hartu zuen. Eta Pirinotako mendiak noizbehinka faltan sumatzen dituen arren, Donostian oso pozik dago itsasoaren fisikan murgilduta. Buruan daukat oso haurtzaro polita eta zoriontsua izan zela, askatasun osoz ibiltzen gera, erabaki askok hartzen genituen, orain ez dut ikusten hainbeste erabakiak hartzen dutela, baina oso haurtzaro zoriontsua izan dela, gizadia naturan eta askatasun osoz. Izaban egin dituen lehenengo ikasketak, Izaban ikasten genituen batxilergokoa hiru urte bat ingresos izaten zena, eta gero bi lehenengo urteak Izabako eskolan egin genuen, anaia eta biok, eta gero handi joan nintzen Lekaroz, kolegio oso oroitzapen onak ditut ere. Nik ez daukat bestek hainbeste aipatzen duten oroipen beltz hori kolegiotik eta frailetik, irakasle onak, eta han Lekaroz dago nire aitaren etxearen ondoan, nire aita Iruritakoa zen, eta han bizi ziren nire izebak, gu internoak izan ginen, eta joaten ginen asteburuetan Iruritara, eta han batxergo oso on bat izan egin nuen. Nik uste dut hango irakasleak eta momentu hartako irakasleak oso onak ziren, baita zientzian eta baita letran. Oraindik asko gogoratzen naiz, aita Inocencio, aita Clemente, aita Cecilia, aita Eliodoro, literatura, Cecilio, biologia, Inocencio, fisika, kimika oso ona, aita Clemente, bera, eta Rufino, zehatzak, matematikaz, oroipen oso onak. Han izan, zute handia izan zen, eta kolegio Lekaroz ja untzitu zen eta desagurtu zen zute handiarekin. Izan zen, uste dut, abenduaren 3an. Arratxe hartan Lekarozen hango zinean eman zuen pelikula bat, El Gafe. Orduan El Gafe eta zute handia izan zen. Niri gauza asko gustatzen zitzaizkidan. Nire problema beti izan da, gehiena gauz guztia gustatzen zaizkidala, ez? Zientzia bai, zeren zientzian banenkien nik, txikitatik eta hasieratik ondo egina nuen ala ez. Literatura bat, redakzio bat edo idazlan bat egiten duzunean, inoiz ez dakizu ondo egin duzun ala ez, besteen iritzian, baina matematika problema batean, badakizu ondo egin duzun ala ez. Eta orduan ziurtasun, zehaztasun horrek lasaitu egiten ninduen. Eta horregatik gustatzen zitzaidan asko matematika, behar bada, eta fisika, kimika ere oso, biologia gutxiago, osko gogorragoa zen, geologia, baina literatura ere historia asko gustatzen zitzaidan, baina azkenean fisika egin nuen, fisika zegoelako Iruñan. Baina fisika hasi ezkero, gero eta gehiago ikasi, gero eta gehiago egin, gero eta gehiago maite. Orain pozik nago fisika hartu nuelako, zeren fisikak ematen dizu natura eta gizarte, natura ulertzeko era bat, bide bat. Eta
beti esaten dut ni diru asko izango banu, eta ez daukat, nire alabei esango diet fisika eta historia edo idearen historia egitea biak. Bi humanidadezko bi zatitik, zientzia ere humanismoa da, eta orduan zientziako humanismoa eta letrasako humanismoa elkartzeko. Hori onuragarria da, erabakiak hartzeko, eta baita natura, baita mundua, eta baita gizadia ulertzeko. Biak. Eta asko irakurri dut. Lehenengo kursua zen amakomun bat, bai ingenierorentzat edo fisikarentzat edo arkitektorentzat beste asignatura bat kenduta, eta hori egiten ari nintzenean ni ere joaten nintzen filosofiako klasetara eta entzutera eta ikastera, esaminik gabe, baina hori egin nuen selektibo, zientziasko selektiboa da, ingenieritzako selektiboa egiten ari nintzen bitartean. Niri beti gustatu izan zait zientziaren historia. Eta Cambridge zen niretzako toki emblematiko bat, zeren irakurtzen baldin baduzu fisikaren historia, edo zientziaren historia ere bai, baina fisikaren historia beti agertzen da zerbait. Eta zerbait hori da Cavendish Laboratory. Cavendish Laboratory da Cambridge Unibertsitateko fisikako departamentua, eta han aurkitu zen elektroia, 19. gizaldiaren bukaeran, Thomson, edo han egon zen Rutherford, atomoen struktura aurkitu zuena, baita ere aurkitu zen neutroia, atomo ulertzeko bidea ematen duena, eta orain Oppenheimer pelikuluan asko ikusi eta ikasi dugu atomori buruz, neutroiak eta protoiak, eta hori baita ere Cavendish aurkitu zen, eta baita ere DNA edo ADN-ren eliz bikoitzaren struktura haun aurkitu zen. Oso jende gutxik daki hori aurkitu zen fisikako laboratorio batean. Eta nik ara joan nahi nuen. Eta, idatzi nion hango zuzendaria, erantzun zidan bera ez zela momentu hartan ja zuzendaria, baina joaten nahi baldin banuen, joan behar nuela elkarrizketa batera. Eta elkarrizketa hartan, elkarrizketa zidan profesor Volker Heine, beti buruan daukat, oraindik bizirik dago, bizi asko maite du, eta 2 ordu egon nintzen hitz egiten berarekin. Bukaeran ni guztiz ezkorra nengoen, ez nekien eserez, galdetu didan guztiari buruz ez nekien, ose gaizki egin dut, eta ez nahi sartuko, nire biziko ilusioa pikotara joan da, eta bukaeran esan zidan oraindik goratzen naiz ingelesez, as far as Cambridge University is concerned. Cambridge Universitatea dagokiona hartuta, onartuta zaude, eta hau oso ore handia da, zeren hau da munduko laboratoriorik onena, eta Espainialak ordaindu beharko lizuke edo luzukete, baina haiek ez badute ordaintzen, guk ordainduko dugu, eta alde egin zuen. Eta ni harrituta gelditu nintzen, joan nintzen bazkaltzera college batera, gogoratzen naiz St. John's Collegera, hango irakasle batekin, eta college hori niretzako mirestua zen, zeren hango collegeko zen Paul Andrés Maurice Dirac, Dirac ekuazioa eta Nobel saria 32 urtekin, eta gero bueltatu ginen laboratoriora, edo Cavendish laboratoriora, eta han zegoen Volker Heine, eta nik galdetu nion, baina nola onartu nauzu, nik ez nenkien ez ere, zuk galdetu didazun
guztia ez nenkien, eta oso gutxi nenkien, eta berak esan zion, nik galdetu dizkizudan gauzak, inork ez daki, hori galdera irikiak dira, nik nahi nuen jakin zu nolakoa zen, ja, denbora izango duzu ikasteko. Hori askotan erabili dut hori, galdetzen diet nire elkarrizketan jendeari, erantzuna ez duten gauzak, jakiteko zen nolakoa personak dira, haiek badakite zer ez dakitenak, eta horregatik, oroipen hori beti buruan daukat. Elektroiak eta protoiak nola elkar egintzen dute korpuen edo gorputxeen azalean. Nola bidaltzen baldin baduzu elektroi bat gorputz bati eta batez ere azala bati, eta gero bueltatzean ze informazioa ematen dizu han dagoenari buruz, eta hori. Quantum physics. Gaztetako nora ezean, nintzen haren iesean, irian diaren menpean, nereak utzita aldean. Nik ez nuen espero. Nik pixkat lagundu nion kanpaina hartan Eusko Alderdi Jeltzaleari, kulturari buruz, eta nola hango Euskadiko Ezkerra batek esan zuen Eusko Alderdi Jeltzalea ez zeukan kulturan inor, eta orduan Koldo Mitxelenak deitu zidan etortzeko eta laguntzeko, eta han ibili nintzen, Jesus Altuna, Amatiño, González de Chavarri, Amalia Baldeón, Xavier Leterekin, eman genuen elkarrekin, mai inguru bat, edo bi edo hiru, baina bestela ni ez nenbilen politikan, eta Garaikoetxeak irabazi zuenean deitu zidan, eta nik zoriondu nion, eta esan zidan, itu de ministro, nola? Ez nuen nahi. 3 aldiz esan nion ez zuen nire burua nik ikusten preparatuta horrelako lana egiteko. Esan behar dut, gobernuan egon eta gero bukaeran ditxea aldatuta neukala besteak ikusita. Baina, hala ez hartu. Eta oso harro nago Jaurlaritza hortako parte izanagatik. Gobernu horrek eraiki zuen Eusko edo elkarte autonomaren autogobernuaren zutabea, eta oso lehendakari handia eta ona izan zen Garaikoetxea, eta oso gobernukide edo lankide onak izan dituen. Harro nago gobernu hartako parte izanaz, eta pozik erabakita neukan gero zientziara bueltatzea, eta irabazi genuelako elekzioa, orduan bueltatu joan nintzen berriro kenbezera. Aldatu egin nuen kotxe ofiziala bizikletarekin. Oso ilusia handia zen, baina oso gogorra izan zen zeren ez genuen ezer. Hasieratik eraiki izan behar genuen osoa, bai gobernu bera, bai legeak, parlamentuan, baina ilusio handia zen, eta nik uste dut lan izugarria egin zuela gobernu hartan, gobernu horrek. Guk argi genuen konstituzioa eta estatutoren gainera euskara babes legala egon behar zela. Ziurtatzeko edozeinek nahi baldin zuen euskaraz bizi, zeukala bitarteko guztiak, hori ez zela deklarazio hutsa. Orduan hori da guk agindu geniola euskal gizarteari. Gizarte honetan, guk ez genuela etxiko, gizarte honetan Euskal Herrian edo Euskal Herriko zati importante batean, euskaraz bizi nahi duenak aukera guztiak izan ditzan arte guk ez genuela etxiko, eta hori egin genuen. Euskararen legea oinarritzen da askatasunean. Jendeak, ziudadanoak
aukeratzen dute ze hizkuntzatan bizi nahi duten, eta administrazioak jarri behar zituela bitartiko guztiak, eta hori egin genuen. Oso argi geneukan adostasun handia eduki behar zuela lege hori, eta lortu genuen. Eta oraindik bizirik dirao eta zutik dirao lege hori. Baina gargi genuen ere, eta nik hori askotan esan dut, eta esan daukat, beste askok bezalatxe, legeak beharrezkoak direla, baina euskerak ez duela bizirik iraungo legeek hau edo hori esaten dutelako bakarrik. Guk euskerak behar du euskaldun izateko harrotasuna, euskaldun izateko gogoa, Euskal Herria izateko euskara izaten jarraitzeko gogoa. Orduan biak ezin beharrezkoak dira, bai legeak eta bai borontadea, Euskal Herri izaten jarraitzeko grina, jarraitzeko gogoa. Eta oraindik ere arazoa berdin dago, berdin da nire ustez. Baina momentu honetan nik atentzioa handia jarriko nuke mundu digitalean. Gazteak aukera digitaleak kalitatezkoak izan ditzatela. Hori uste dut garrantzia handia duela euskararen etorkizuna ziurtatzeko. Nafarroan euskararen egoera asko hobetu da, ez da ahaztu behar. Eta iparraldearekin konparatuta, nik uste dut hori lehenengo elkarte autonomoan aurrera doa, gero Nafarroan eta gero iparralde. Baina poliki nik uste dut euskararen aurkako jarrera horiek aldatuko direla, eta hortaz ezin dugu etxi. Ezin dut ulertzen askotan jarrera horiek, baina jarretu behar dugu lanean. Nik euskara ikasi nuen karrera egiten ari nintzenean, bukaeran joaten nintzen EUTG-ra, aita altunaren kursora, han izan nuen irakasle zoragarri bat, Mikel Arregi, bera ere uste dut Nafarra, Aresokoa, eta oraindik bizi da, eta bere alaba nerekin egiten du lana, kasualidadeaz. Baina gero joan nintzen kursillo batera, berezi bat, Oñatira. Oñatira egon nintzenan, polizia etorri zen, eta hile osoa konbentu batean, Agustinons. Leio gabe zen konbentu hartan, eta han egon nintzen, hile osoa egon nintzen, egunero 12 ordu hartzen genituen klaseaz, han Eusebio Osa eta Uranga esan dituen irakasleak oso onak ere bai. Eta gero, denbora asko pasan nintzen, nire lagun Minaren etxean, Azpeitian, Pako Garmendiaren etxean, han joaten nintzen ere baserri batera, han zegoen, jaitxua zegoen, aitona bat ekin beti joaten nintzen egunero, Azautza baserrian deitzen zenan, Loiolako bidean. Eta gero gobernuan eta asko hitz egin nuen euskeraz eta diskurso. Gero ja nola kanpoan asko ibili naiz, euskaz pizkat erdoilduta daukat. Asko ez erabiltzagatik. Politikak eman zidan problemak zailak direla eta problemak komplexuak ez dutela normalki erantzun simplea, eta nik beti izan dut, eta geroztik respeto handia politikarengan. Politiko korruptor baldin badira, zuzendu edo gastigatu, baina herri batek ez baldin badu konfiantza izaten bere orokorrean bere asuntoak gobernatuko dutenengan gaizki doa. Orduan nik mirespen eta respeto handia daukat politikoarekiko. Zu bizi zaren lurretan, bezala bizitzeri ez baita inon.
Ni oso ondo eta oso pozik nago Donostian. Beti esaten dut ni Nafarratik etorrita Donostiar bat naizela edo Donostiatik joandako erronkari bat. Ni esaten dut beti ni zerbait balina naiz, euskalduna naizela. Euskaldun Nafarratik, Nafarra erronkarikoatik eta erronkaria izabatik. Kultura azken finean da gizarteak edo jendeak dauka dauzka galderak edo eta galdetzeko era. Eina handi batean galdera horiek momentu honetan nondik gatoz, zertan gera, zertan oinarritzen gera, zientzia oinarrian daude. Esate bateko grekoek edo antzinako galderak gaur erantzuten dira fizikako laboratorio-etan, edo kimika edo biologia laboratorio-etan. Zentzu honetan zientzia da humanismo modernoaren zati handia bat. Horregatik nik esaten dut ez dagoela zientzia eta humanitateak, baizik humanitateak zientzian eta humanitateak letretan. Zientzia sormena da, batez ere, edozein gauzaren gainetik sormena da, zinea ere. Sormenaren zati bikoitza edo bi zatiak dira. Horregatik guk antolatzen dugu ziklo bat, zientzia eta zinema elkartzeko, bai zientzia eta bai beste zientzia. Zinema da zientzia eta arte eta zientzia da ena handi batean arte. El arte de la imaginación científica. Behar bada anekdota bezala edo anekdota bitxiena zen Donostia International Physics Centeren gertatu baizik. Nik lehen esan dudan bezala Cambridge sartzeko egin zidaten elkarrizketan galdetu zidaten galderak, baina momentu hartan galdera horiek ez zuten erantzunik izan. Eta orduan galdetu zidaten galdera horiek, ni nola pentsatzen nuenean, ni nola nintzen jakiteko. Eta hori da, hori beti buruan izan dut eta irakaskuntza bitxia eta ederra izan zen. Benetsako pozgarriak dira errekonozimiento horiek, zen horiek esan nahi dute jendeak dakien jendeak onartzen duela nik egindakoa. Dos importantes físicos españoles, Pedro Miquel Echenique Landívar, catedrático de Física de la materia condensada en la Universidad del País Vasco. Egunon, Pedro. Me estaba acordando ahora cuando en el verano de 1999 me quisiste enseñar lo que en tu cabeza tenía que ser la sede del futuro DIPC que estábamos intentando crear. Y me llevaste a lo que eran las antiguas escuelas de Ibaeta. Era un almacén que utilizaba el Departamento de Educación para guardar pupitres, mesas, etcétera, que pudiesen necesitar en otros centros, y estaba todo vallado. Y tuvimos que saltar la valla, no había otra forma de entrar. Y éramos más jóvenes que ahora y lo pudimos hacer muy bien. Y yo te dije, Pedro, ¿y si ahora viene la policía municipal y nos pilla, saldremos en los papeles? Y tú me dijiste, nada, tranquilo, que por aquí no pasan. Y entramos y me enseñaste lo que era un almacén medio abandonado y es lo que hoy es la magnífica sede del DIPC. Es decir, tuviste una gran visión de futuro y un acierto. Alberto López Basaguren, oso lagun mina asko miresten dut. Ja gauz gehienetan ados egoten naiz berarekin politikaz kanpo. Nik ere beti nire bizitzan zorrak asko egin ditut eta eskerrak eman behar dizkiet jende askori, honi ere bai eta bereziki jende askori, eta programa hori eskeronez, nirekiko eskeronez baldin badute askok, nik ere eskeronez
beti buruan daukat, eta nire burua daukat bilduta edo beteta esker honez hainbeste jendearekin. López Basaguren barne, Gregorio Monreal, Nafarroan, Sixto Jiménez, nire familiarekiko, zorrak ditu, eta jende askori, nire ikaslei, nire irakaslei. Bai. Uste dut Kijoten esaten dena, pekatu handiena izan daitekela esker honekoa ez izatea. Mirestu, ezagutzen ez duzuna, maitatu txik